Bueno, guazen beroketa ariketa batzuk ingo ditugu hasteko, bai? Orduan, guazen hastera, hori, eskuak berotzeko ariketa batekin. Hortarako magoek erabiltzen ditugu karta berezi batzuk. Erabilorrez baraja oso bat, erabiltzen ditugu, bueno, bateko batzuk. Bai, hau ateratzen dira edozein barajatik, ez, soberan dauden barajetatik, eta balio dute, balio dute 3 gauzetarako. Magia ensaiatzeko eta berotzeko, egingo dugu lehenengo gauza, bigarrena da diru pixkat irabazteko, eta azkena da jendeak pixkat koloretan flipatzeko, ez? Sonatzen duela oso, baina nik uste balio dezakela. Orduan, hortarako erabiliko ditugu karta hauek, zen hor batzuk jartzera, eta ulertuko dezu zergatik, eta esan bezala, bateko hauekin egin dezakegu 3 gauza, bai? Hasiko gara lehenengoarekin dela magia eta beroketa. Bale, orduan, nik kentze baldin badet, hauz gora dagon bateko bat, eta jartze badet, hauz bera dagon bateko bat, horrela gesto bat egiten bakarrik, denak jartzen dira hauz bera. Ja, interesgarria. Baina kentze badet bat hauz bera dagona, eta jartze badet bat hauz gora dagona, gesto hau egitearekin bakarrik, denak jartzen dira hauz gora. Zurduri nagon, kentze badet bat hauz bera dagona, ez dezu asmatuko zer gertatzen den. Hola giro bat egin da bakarrik, denak jartzen direla berriro, hauz bera. Eta kentzen bat hauz bera dagona, eta jartzen hauz gora dagona, badakizu zer gertatuko den, denak jarriko direla, hauz gora. Bueno, nahiko txukunez, baina ja ez diranean gehiago geratzen, egin dezakeguna da bat hartu eta buelta eman, eta horrekin bakarri ja berriro denak jartzen dira hauz bera. Eta horrein bai hain gutxi geratzen dira, egian egin dezakegula aurkitu hor batekoren bat, edo, bueno, hauekin ja ezin dugu ia ez egin. Eta hori da nola berotzen den magia gitarena. Ja eskua azkat bero, eta saiatu gaitezke bigarren pausa egiten, bai? Bigarren pausa esan dugu dela dirua irabaztea, bai, beira. Dirua irabazteko ez da nahikoa bateko batekin, ze pokerrean esku honena izango litzateke ukitza erregea, erregina, jota eta amarra, dena, kolore berdinekoak, eukitzeko eskalera real de color. Baina, 3. pausa esan dugula da jendeak flipatzea en colores. Eta hortarako, erabilitzakegu beste hauek, eta atera koloreak. Baraja osoa, bai? Eta erakutsiko dizuet lagun batek egin zian magia joku bat, bai? Hau da, bueno, magoa zeanean, askotan gertatzen da etortzea izkizula lagunak, esatea begira, nik ere badakit bat egiten, eta bueno, askotan izaten dira joku oso guaiak, ez? Oso txikiak eta politak, eta hau da oitako bat, lagun batek egin zian oitako bat. Eta hori, egintzuna izan zen, batekoak atera barajatik, bai? 2, 3, eta 4, vale? Bateko guztiak atera, eta egin zituen nola multzo batzuk, bai? Hortxe. Eta hasi zen, batekoak galtzen, multzoetan, bai? Orduan, adibidez lehenengoa, sartu zuen hor erditik, eta gero gehitu zituen karta gehiago, eta jarri zuen bigarren batekoa, bai? Orduan, bigarren batekoa eta gero egin zuen moztu, guztiz galtzeko, jarri zituen karta gehiago, eta beste bateko bat, eta noski, egin zuen moztu, eta osatu, moztu eta osatu, dena, txukun galduta uzteko. Karta gehiago jarri, eta azkenengo batekoa, eta hor, moztu eta osatu. Eta santzun begira, horrein ingo ditut, eta horrein ingo ditut 4 mozketa, eta aurkituko ditut 4 batekoak, esan zian. Eta nik, bueno, a ber zemuz. Eta santzun begira, ez dago batekorik goian, eta ez dago batekorik behian. Baina holako mozketa bat eginda, aurkitzen dut, lehen da biziko batekoa. Aurkituzun lehenengoa. Eta santzun begira, errepikatingo dut. Ez dago batekorik goian, ez dago batekorik behian. Baina horrelako mozketa bat eginda, azaldu zen bigarren batekoa. Ni hemen geratu nintzen pixka moska, eta esan nion, txoin. Egin dezakezu, baina hauz gora, eta esan zian, bai, noski. Ez dago batekorik goian, eta ez dago batekorik behian. Eta egintzun mozketa bat, eta aurkituzun 3. batekoa. Eta ja, iruduz zaiten oso txukuna, eta esan zuen, bai, azkenengo aldiz. Ez dago batekorik goian. Ez dago batekorik behian, eta egintzun hola azkenengo mozketa, eta aurkituzun zazpia,
Esan nion, gaizki egin dezu. Eta erantzun zian, ez, nik ez gaizki egin. Hau zazpia, nik ez dut inoiz gaizki egiten esan zian. Hau zazpia da, ez? Begira, zenbatuko dugu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, eta zazpigarrena zan, azkenengo batekoa. Eta horrela aurkitu zitun, bateko guztiak. Eta esan nion, begira, oso ondo dago, ez? Kuriosoa, niko beto egin dezaket, baina oso ondo dago. Eta esan zian, zuko beto egin dezakezuela uste bezu, frogatu, eta egin genuen apostua, ez? Nik atean karteratik dirua, eta esan nion, begira, nik ere egingo dut lau mozketa, eta aurkitu lau karta berdin, bai? Lau karta berdin. Eta orduan behar nastu zizkian kartak. Eta esan, lau mozketa, lau karta berdin. Eta hasi nintzen. Venga, lehenengoa. Hor. Eta jarri nintzen pixka txulito, eta esan, begira. Lehenengoa, ez da ikusiko. Horrela ez dakit ze karta bilatu behar dituan hemendik aurrera. Egin pixkat intriga sortzeko, Eta, orduan, bigarrena, hasi nintzen horrela, eta horrela. Eta bigarrena, egun hortan, uste da aurkitu nun bigarren karta, zala zazpiko bat. Bai, begira, zazpikoa. Zakit, ondo ikusten den kamaran. Hortxe, zazpikoa. Eta orduan, lehenengo zazpikoa eta bigarren zazpikoa aurkituta, hasi nintzen, hirugarrenaren bila. Moztu eta osatu. Eta horrela aurkitu nun, lehenengoa, bigarrena eta hirugarren zazpikoa. Primeran, eta bakarra geratzen zanean, hor bai jarri nintzen, leheno jarri nintzen pixka txulito, ez, karta honekin, laugarrenarekin jarri nintzen guztiz txulito, eta aurkitu nun egiten horrela moztu, aurkitu, hemen dikartu, eta hemen txe, azkenengo zazpikoa. Ta ni orduan jo nintzen diru hartzea, eta esan zian, baina txoin. Ez ditugu karta guztiak ikusi oraindik. Bat falta da, agian gaizkia da zaizu. Eta zain, begira, arrazoi dakazu, orduan hartu eta begiratu ikusiko duzu zazpikoa dela. Eta buelta eman zion, eta hor zegon azken... Esan zian, gaizki egin dezu, baina nik erantzun nion, ez, nik ez dut inoiz gaizki egiten. Nik ez dut esan lau zazpika aurkituko nitunik. Nik esan dut lau karta berdin aurkituko nitula. Guazan beste bat egitera, ez? Aprobetxatuko dut hemen daudela erregeak eta batekoak, eta saiatuko gara egiten zerbait 8 karta hauekin, bai? Bueno, 8 karta hauekin, da zuek uste dezuena, ez da berez gauza gehiago, baina, bueno, magoek normalen ez ditugu kontatzen sekretuak, ez? Izan da pixkat sekreto, baina suposatzen da zuek uste dezuela daudela bakarrik 8 karta hauek, bai? Berez, bueno, hemen Twitchlarien artean, badago pixka konfiantza orduan kontatzea izuet, ez? Erabiltzen dut beste material bat ere, leheno komentatu duzu magia borraz, bueno, agian hortik ere ezagutuko duzu, bueno, erabiltzen dut ari ikusezina. Zakin noiz baita entzun duzuen honi buruz, baina, bueno, normalean, magoek erabiltzen dugu zerbait da, ez? Eta, joko ontarako, 8 kartez gain, erabili behar da ari ikusezina, eta pixka bat aterako, bai? Orduan, hemen txeakat, hemen, ezakit kameran ondo harpatuko dan, justo, bueno, ikusezina da, orduan ez dut uste agian brilloren bat edo zerbait harrapatu daiteke, ez? Baina, txoin. Bale, hor. Ari ikusezina, erabiliko dut, 8 karta hau ez gain, 4 errege eta 4 bateko ez gain. Eta ari ikusezina honek ditu 3 propietate, bai? Lehenengoa da, ikusezina dela, supongo kamarak ez dula harrapatuko horregatik. Bigarrena da, elastikoa dela, bai? Horrela ditu bat, elastikoa, ondo hau jakitea. Eta hirugarrena da, ekilibrioa sustatzen duela, nola baita esateko, ez? Orduan, ekilibrio hori edo balantza hori saiatuko naiz aplikatzen mailaren gainean, bai? Orduan, hemen jarriko dut. Vale, hor, erdian. Eta orain, tapetearen mailaren 2 alboak ekilibratuta egongo dira, vale? Demostratuko dut hori erabiltzen karta hauek, vale? Orduan, 1, 2, 3 eta 4 bateko, egon behar da, zehazki erdian, ze, klaro, bestela, alde bat handiago baldin bada bestea baino, ez da ondateako, bai? Orduan, 4 batekoak utziko ditut alde batean, eta 4 erregeak utziko ditut beste aldean, bai? Ideia zein da, mailaren 2 alboak, orain, ekilibrioan daudela. Baina nik ekilibrio hori hauste baldin badet, adibidez, karta batek hartze baldin badet alde batetik bestera, alde batek pixu gehiago bezala daka. Eta orduan egin behar dena da, ekilibrioaren aria pixkat ikutu, eta dena jartzen da berriz.
balantzan. Baina noski, honea errege bat etorri baldin bada, benetako balantza egoteko, hemen egon barko litzateke beste bat, eta alde honetan egon barko lirake, 1, 2, 3, eta 4 bateko. Saiatu gaitezke berriro egiten, ze egia esan oso azkarra izan da, ez? Ekilibroaren ariak egin dezake mantxo, eta nik uste dut ikusten dela. Eta orduan egingo dugu, erregeak albontan uzten, bai? Orduan, hartuko ditugu 4 erregeak, hemen, primera utziko ditugu albortan, eta 4 batekoak, 4 batekoekin egingo dugu, oraintxe egin dugun bezala, baina banaka, bai? Orduan, batekoak hasiko dira nere eskutan, eta pixkanaka kartak, erregeak etorriko dira handik honea. Begira lehenengoa. Nik uste dut hor, bai, etorri da, lehenengo karta, lehenengo erregea, bai, berriro. Bigarrena. Eta hor, bai. Etorri da, bigarrena. Hirugarrena. Ez dakit ondo ikusten den kamaran. Nik uste, bai, hirugarren erregea etorri dala. Eta azkena, horrela ikutzen. Eta ja, etorri da, 4. erregea. Baina itxoin, saiatu gaitezke balantza hau guztiz hausten, eta karta hau hemen jarri ordez, aldatu dezakegu bat tokiz. Eta bakarra aldatzearekin, ekilibrioaren aria ikutzen baldin badugu, balantzaren aria ikutzen badugu, dena berrez ekilibrioan jarriko da, talbontara datoz 1, 2, 3, eta 4 bateko, eta hemen geratzen dira 1, 2, 3, eta 4 errege, Eta gaina, magia joko hau, etxean egin dezakezue. Ze hori, erabili dezakezue magia borrasen datorren ekilibrioaren aria. Eta saiatu ea funtzionatzen duen. Aber atatzea izuen. Dakat beste bat prest, vale? Ze jendeak askotan esaten dit, kartekin bakarrik egiten duzu magia edo gehiagorekin ere bai. Eta orduan dakat prest magia joku bat egiten dela animaliekin, vale? Orduan, animaliekin egiten den magia truko bat egiten saiatuko naiz. Veganoren bat balin badago publikoaren artean lasai, ez animalirik minduko ez zaurituko ez ezerrez. Ze gainea da, bueno, animali bat jende asko ez diona estima berezi bat, ez? Zakit ezagutzen dezuen, baina eulia. Normalean ez dituzte fan gehiegi euliek, ez? Ba, hemen ditut 4 euli, eta euliei gehien gustatzen zaiena. Dela, noski, azukrea. Bai? Azukrea. Orduan, jarriko ditugu 3 azukre koxkor, publikoan artean badakagu koxkortxo, ba, jarriko ditugu 3 azukre koxkor, euli bakoitzaren gainean, bai? Hor, argi eta garbi. Eta, egingo dugu eulien hegaldia, bai? Zena, horrela bat aukeratzea. Hauxe. Iei. Eta eulien hegaldia egiteko, musika pixka jarriko bat. Ea zeirutz zaizuen. Lehenengoa. Bigarrena. Zbaet ez ere egiten hor jarraitzen du. Eta guztiz desagartu da. Eta azkena. Ni hegoak eutxiko dizkiot. A ver, hortxe. Hola, xedenak etorri dira. Ai! Zakit. Fortegi. Bai, fortegi. Fortegi eman diet. Sentitzen dut, azkenean veganoak bai asartuko dira nerekin. Ai. Bueno, eta ez da zer gertatzen. Jaso ingo eta listo. Sentitzen dut, barkatu. Bueno. Ba, guazen azkenengo bat egitera. Azkenengo ontarako ere musika daukat, baina
baina suabeago ingo dugu. Así que, guazen ikustera, zemuzateatzen da hau. Eta honekin bukatzen da magia, ez pentsa. Asko ez gehi ere ezin da eskatu, egun bakarrean. Piskat, sobredosis bestela. Bueno, azken magia joko hau oso berezia da, ez bakarrik niretzako, guazen, handian jartzea. Ez bakarrik niretzako, baita ere oso berezia da, magiaren historiarako, ez? Ze da mago kanadiar batek sortu zuen magia trukoa, dela, leyenda pura, ez? Mago hori ditzetan Dai Vernon, ditzezitaion el profesor, lagun artean, beha zan oso kaskarrabiaz eta oso humoretxarrekoa. Baina, kariñosamente ditzezitaion el profesor, eta hau da bere ekarpen handienetako bat, ez? Zintzitun ekarpen pila bat, eta gaur egun magia modernoan egiten den gauza pila bat behak asmatutakoa dira, eta hau, egin nahi nun bere joku bat honea ekarri. Eta kontatzen dute, hau dela magia truko bat egin ziona el profesorrek bere ikasle bati. Eta abertze iruditza zaizuen nire bersio xume hau. Lehenengo gauza, izango da karta bat aukeratzea, eta hemen Riverrockek arrazoia daga, berez norbaiti eskaintzea hobeto egongo zan, baina momentuz ez daukadan ez aukera hori, besterik gabe ingo dut karta bat hausaz aukeratu, bai? Adibidez, hauxe beha. Eta erakutsiko dizuet kamarara, bai? Ondo ikusten da. Nik esan dizuet pantalla ez dakatela jarrita. Urduri jartzen naiz delako nire gure ikusten, hasi ez dakat karta guztien dan jakiteko modurik, baina, fiatu inbarko zeate. Eta gero galduko dugu, edonon, bai? Oso ondo. Eta el profesorrek ordun esan zuen, begira, egingo kaos izugarri bat sortu, eta hortarako egingo ditut nahaztu ahoz gora eta ahoz bera kartak, bai? Batzuk ahoz gora eta batzuk ahoz bera. Eta hoi xeintzun. Lan nahaztu. Argita garbi erakutsi zuen denak ondo nahaztuta zodela, batzuk ahoz gora eta batzuk ahoz bera. Eta azken segundura arte ez zuen inolako mugimendu arrarorik egin. Denak argita garbi kuadratu zituen. Eta hola geratu zen baraja guztiz nahaztuta, bai? Tardun el profesorrek esan zuen, bida, niko hain nahiko banu baraja ordenean jarri, ordena bat bilatu, egin barko nuke karta bakoitza hartu eta banaka juna hartzen alderantziz daudenak, buelta eman eta horrela bai alde batetik eta bai besteetik ordenatuta geratuko zian, ez? Tardun galdetu zion bere ikasleari. Zer ikutuko zitzaizun, saiatuko banintz, hori guztia egiten, baina kartak ikutu gabe, bakarrik horrela behatzekin txaskido bat egiten, ez? Eta ikasleak erantzun zion, profesor, hori izango litzateke el triunfo de la magia. Eta hoi xeintzun. Behatzekin txaskido bat egin, eta karta guztik jarrezian ahoz bera, espero bere ikasleak aukeratutako karta izan ezik. Eta hoixe da el triunfo de la magia. Espero de gustatu izana. Eta honekin bukatzen da gaurko magia saioa. Ez dakit ze irutu zaizuen. Bihar aurkeztu barret nire enpresa guztiaren aurrean. Así que espero dut ondo jun izana. Ze ez daukat margen handirik gauzak aldatzeko eta horrela. Nik uste txukun xamarra gatu ala, ez?